Galdetzen diogu, non dago Otsibite? Zenbat langile gehi hil par dira Nafarroa garaian? Salatu nahi dugu, Nafarroan lan istripuek ez dutela etenik, aurten honezkero 14 pertsona hil dira haien lan postuan, hauetatik gehienak prekarietate egoera larrian eta segurtasun neurririk gabe lanean ari zirela. Datu ofizialek diote hori gertatzen dela, nolabait Nafarroan prebentzioa ez delako egiten edo egiten baldin bada paperean gelditzen dela. Enpresei errentagarri ateratzen zaie, nolabait isunak ordaintzea eta prebentzio legea ez betetzea neurriak ezarri beharrean, eta horren aurrean gure galdera da zer egingo ote duten lan departamentuko arduradunek. Orain arte bezala segitu behar dute patronala saritzen elkarrizketa sozialean, edo orain arte bezala dei egin behar diete langilei arduraz jokatzeko, uste dugu ja nahikoa dela, eta eskatzen diogu hemendik Nafarroko gobernuari hartu ditzala bere gain bere ardurak, eta bikoiztu ditzala Lan Osasun Institutoko eta Lan Inspekzioko plantillak, azkenean Nafarroako lan zentruen lan baldintzak eta segurtasun baldintzak behar bezala kontrolatzeko.